Alde batera, honen inguruen jarduteko orduan, kontuan hartu nituen puntu batzuk, batez beren, denpora jakin baten finkatu beharran, eta beste aldera, ikusi neban, gaur egungo bilakaera nondik nora etorri dan, ezta? Orduan, horretarako, eta pantailaren laguntasunaz, aleginduko gara, ezta? Lehenengo eta bat, aipamen bat egin nahiot, liburu honena, bizkaieraren erabilerak administrazioan, usos del euskera bizkaino en la administración, liburu hau, geroago, tranquilago, komentatuko dugu, horren ondorik ikusiko dugu zer gertatzen den bizkaiera batuagaz, baete dagoen bizkaiera baturik, baete dagoen modurik bizkaiera baturik egiteko, ondorik berba egingo dugu euskara kontuetan eskumena daukien erakundeekaz edo daukan erakundeagaz, ondorik ikusiko dugu bizkaiko biztanleriaren ondik norakoak zer esaten dozkun, hau da bizkaia ez da gauza bat eta bakarra, hainbat bizkai dagoz hizkuntzaren ingurutik, ondorik ikusiko dugu bizkaiko foru aldundiaren jardun esparruen eragina jendearengan, gizartean zein dan, horren ondorioz ikusiko ditugu testu idatziak zelan egiten diren unionetan bizkaiko foru aldundian, zeintzu da hoiesan batuak, zeintzu da zen bizkaieraz, eta azkenik hauzko testuak, testu berba erabiltzen dut, jakinaren gainean egon da, berba egiten denean beba, zelan behiteko kontua hartu behar dugula. Lehenengo eta bat, 1985. urtean egin zan lan hau. Lan hau honen helburua izan zan, ikustean ze bizkaiera erabiltzen zan, ze euskera erabiltzen zan administrazioan. Orduan, Bizkaiko Foru Aldundiaren lehendakaritza sailaren aginduz, Deustuko Unibertsitateko ikerketa lantalde batek egin eban lan hau. Eta bertan egon ziren hainbat ikuspuntu. Niretzako, zoritxarrez, lan hau pasatu zen bestela baitakoan. Nik esango neuke oso eragin txikia, oihartzun txikia izan ebala gizartean, bertan emoten ziren datuak kontuan hartuta. Baina batez beren, lan honek badauke niretzako balio haundi bat. Eta zera da, teknikaren aldetik barrikuntza izugarria erabili izan hizkuntza kontuetan orain zei urte. Eta hori izan, momentu hartan ere, egin zan aplikazio praktikoa BRSCA izeneko programagaz ikusteko batuaz idatzitako testuetan zintzu ziren, agertzen ziren bizkaieraren ezaugarriak. Ordu arte egin bakoa lan hori, eta nire ustez, ordurikona ez dut beste horrena itamenik izan, baina gertu liteke horren zer egizatea. Zer aztertu zan, beste alde batetik, Bizkaiko Foru Aldundiaren jarduera, 1985. urtean, hori ez zan ezer izan, gaztelaniaz bakarrik egiten zalako, 1985. urtean agertu zan lehenengo iragarkia elebidunez Bizkaiko, orduan, Bizkaiko Jaurerriko boletin ofizialean, esaten zan horretan edo, boletin ofizial del Señorío de Bizkaia, eta ja, 1985. eta 1991. eta 1992. urteetan, orduan, Bizkaiko egunkari ofizial izeneko atalean, azaldu ziren agiriak Bizkaiko Foru Aldundiaren izeneko. Azterketaren laginean ikustu dut nahiko txukuna izan zala, 34.542 horri aldea aztertu ziren, euskarazko horri aldea guztira batuketa zelan egindan liburu honetan eta azterlan honetan agiri da, izan ziren 5.123, hortik bizkaieraz 186 horri aldea argitaratu ziren Bizkaiko aldizkari ofizialetan, eta Bizkaiko Batzar Nagusiak argitaratu eben guztia, bizkaieraz argitaratu eben. Baina gauza bat esan behar da, Bizkaiko Batzar Nagusiak argitaratu ebena oso kopuru txikia izan zala, ezan izango 10-15 iragarkitik gora, aldundiak barriz hainet eta hainet. Hori alde batetik, badago beste kontu bat, lan bat, lana euskeraz eta gaztelaniaz dago, eta azkenion badago, dizkete baten, zera, Bizkaiko aldizkari ofiziala ustu zaneko bilduma osoa. Zein aldizkari ustu zan, zein irizpideaz eta bat, hamen ageri da dana. Liburu hau, edozein kasutan bere, kalkulatzen dut, Bizkaiko Foru Aldundiaren argitalpen zerbitzuan edo eskuratzeko moduan izango dela, eta horren inguruan inok badauke zera, nik uste dut interesa merezi da.
ondorio batzuk atera ziren lan honetatik. Beti bere, 1985. urtearen inguruan gabizela konton hartuta. Orduan ez zegoen politika finkorik, unionetan bere ez dago. Esateko noiz erabili behar den, bizkaiera noiz erabili behar den batua. Ondorioa da, Bizkaiko Foru Aldundiak argitaratzen dauan guztia, momentu hartan, edo ia dan-dana, boletinean, Bizkaiko Foru Aldundiak aldizkari ofizien argitaratzen dana, ia dana batua agertzen dau. Bizkaiko Batzar Nagusiak dana egiten dabe bizkaieraz. Udalak sarriago erabiltzen dabe batua bizkaiera baino, hori ere logikoa da, kontuan hartzen badugu, udalik haundienak alderdirik erdaldunenetan dago zala, ez da? Beste puntu bat, sarritian, gertatzen jaguna da, zer gertatzen den bizkaiera batuaren inguruan. Orduan, nik uste dut, behintzat, guk herri aginte legez badaukagula erantzukizun bat, eta hori da gizartean sortzen diren kontua bideratzea, baina guk hizkuntza kontuetan eragilerik ez dugula izan behar pentsatzen dugu. Dana dela, hemen badagoz argitalpen batzuk gogoan hartu behar ditugunak, sarritian astu egiten jakuzelako gauzak, eta lehenengo puntu importantea izango litzateke Euskaltzaindiak 1989. urtean egindako euskara batua, euskalkiak eta tokian tokiko hizkerak izeneko separata. Hemen, nik uste dut, eta bizkaieraren inguruan berba egiten gabizenean kontuan hartu behar dugula kontu bat, hau da, bizkaiera egia da, lakonbek esaren eban legez, euskaraz badago zela euskalkibi, bizkaiera eta beste enparaguak. Baina egia da, bizkaiera euskera dela. Eta orduan, alderdi horretatik, lantzen dugunean bizkaiera bogai, ez dugu zertan galdu, eta ez dugu galdu behar, hobeto zen da, begibistatik euskera osoaren ikuspegia. Eta nire ustez, Euskaltzaindiak momentu honetan, momentu horretan, 1989 otsailaren 23an, esan eban gauza bat aipatu beharko litzateke. Agiria ez da deus konkretuki erabakitzeko egine izan, baina erabaki konkretuak garrantzia handia badute ere, ez dute gutxiago nik uste honelako agiriek hizkuntz auziei jarrera edo ikuskera orokor batetik orazen dieten eskero. Importantea da esatea une honetan, hau idazten den momentu honetan, Alfonso Irigoyen zana egoala idazkari. Gero beste kontu bat, Euskaltzaindiak 1983. urtean, egin eban Bizkaiko aditzaren erabileraz zenbait ohar. Egin eban berak, ikusten berari pasoiakon bizkaieraren aditzen paradigmen inguruan batxusten bat botatzeko eta hori bota eben. Eta deklinabidearen inguruen bere ohar batzuk emone bazan, nire ustez horreia beste barik ordurikona aplikatu beharko ziranak eta ikusten diren testuetan uste dut ez direla apliketan. Honek testu bila ezagunagoa dira, 1985. urtean, bizkaieran idazkaraguak deklinabidea eta ditza, bizkaierazko euskera, badakit badagola beste liburu bat, bizkaieraren aditzaren paradigmak eta batu askoak biak batera ekartzen dituena, baina hori ez dut ipini. Eta gero, ikusi behar dena da, batuaren inguruan ze arazoa dugun lehengo eta bat iztegiaren aldetiko arazoa dagoz. Oda, ze berbatera bila behar den, zate baterako, adibide bat ipiniko dut hemen. Nik bizkaieraz erabiltzen duten berba gazteleaniatiko prestamoutza bada, mailegutza bada, horren ordez erabiliko dut beste euskalki bateko berba, euskal jatorrikoa dalako, bai ez, hori erabiltzen badut esangura osoakin erabiliko dut, esangura murriztu bategaz erabiliko dut, morfologiaren aldetiko arazoak, dago oraindik ere. Hizkuntza ala hizkuntzea, alaba ala alabea, semantikaren aldetikoak, berba batzuk aldatu egiten dira, euskalkitik euskalkira, euskalkitik batura edo estandarrera, zer egin behar da nolakoetan. Eta gero bestalde batetik, deklinabidearen inguruko arazo batzuk ondino erabakitzeko dagoz. Hor badakit, egundoko lana egiten dabilela, Mendebalde Elkartea, Labeiru ikastegia, eta hainbat elkarte badabizela lan horretan, ez da? Baina, bueno, hor dago, pilpilean eta horren dala gutxi bebai, Bizkaiko edo Bilboko beto zen da BBKaren elkanoko jardunaldian izan zinenok ikusiko zenkien, edo ikusiko zen duen, han gauzak ezeguzela oso bare, baina, bueno, baigu ezala hildo batzuk,
behar bada kontuan hartu beharrekoa. Honetan guztian, gu Bizkaiko Foru Aldundi legez, ez dugu izango ze erabili behar da. Hau da, dauke, dauki edo dauke, hori beste batek izan beharko dago, ezta? Orduan, nik badazpadan, gogoan hartuko nuke beti, puntu bat. Eta hau da, jokaleko adierazten daben eta zedarriztazten daben kontu hau da. Gernikako estatutuaren zigarren estatu artikuluak esaten dau, euskarari dagozkionetan euskaltzaindia izango dela erakundea aholku eman, egonien. Eta nik uste dut hor badagoela estatuseren aldetiko kontua ez dugunazetan galdu behar begibistatik. Beste kontua da, eremuko lana, kontu horrek, ikerketa lanak eta nok egin, zelan bideratu, hori guztia zelan guztertu, hori beste kontua da. Baina estatusaren aldetiko ikuspegi hori nire ustez ez da galtzeko. Horrek, ze sortzen da? Horre sortzen dauz, arazo bi, edo arazo mota bi hobeto zan da, alde batetik korpusaren ingurukoak eta bestetik estatusaren ingurukoak. Eta horrek, ezer egin orduko ebatzi beharri dira. Horrek ebatzi ezik, segur asko arazoa sortuko dira biharra dezi. Eta nire ustez, eta bia da bide batezko iruzkina, nire ustez bizkaierak ez dauke astilarregirik, eh? Eremuko lanetan diarduen Bizkaiko elkarteen zeregina. Hori da lehen komentatu duten, ez da, estatusaren ikuspegitik, Bizkaian badira hainbat elkarte, zeregin horretan dagozanak, eginkizun bat ikusten darenak, bai edabidea direlako, bai euskalduntze alfabetatze erakundea direlako, bai ikerketat erakundeak edo elkartea direlako, eta hori ikusten dabe badagola, zelan baita esatiarren apur bat nanabasa bat, eta nanabasa horregi, buelta bat emonei baiako, asegurazko emon beharko iako, ba, gauzak ondo bideratuta, oda, lan bat alkarte bik egitea nire ustez ez da alperrekoa, ez badak altegarria izaten da, eta bar, eta bar. Eta eginda dagozan kontuak barrido iraundu beharrean, ba, aurrera egitea nik uste dut behar beharrezkoa dara. Eta hau da nik uste dutena, baina herriaginteak ezin da bezkurik hartu lango kontuetan korpusaren inguruan eta bar. Nik uste dut, eta hori barrido dio, eta honek egin amaituko nuke puntu hau, zera Gernikaren zigarren artikulak oso garbi markatzen dabela hori. Kontuan hartu behar dugu, Nafarroako Foru Erkidegoan arazo bera dagola, eta orduan beste artikulu baten esaten dela euskaltzaindia bere izango dela erakunde aholku emailea. Hemen ekarri ditudan datuak 96koa dira, eta badauk arrazoi bat izateko. Euskaten datua dira, apur bat aldatu dira, nik esango dutzuet nun aldatu diran momentu honetan datu importantenak, eta gero horren inguruko gauza batzuk guziko ditugu, ezta? Bueno, ikusten dugu, urte horretan, 1.121.000 eta 600 biztanle egoa zala Bizkaian, hortik 203.000 pasautxu euskaldunak eta 104 euskaldun dira Bizkaiko lurralde historikoan. Unionetan kopuruak aldatu dira eta euskaldunen kopurua Bizkaian kopuru erlatibo izango litzateke, izango da segurazko 29 tardikoa, eh? Zatiketea erabat diferentea da, ikusten badugu enkarterrian, zatiketa geografikoa da Eustatek berak erabiltzen da bena, eh? Ez da guk ezagutzen ditugun eskualde naturalen araberako zatiketea, eh? Hor ikusten dugu, euneko behatzi dela euskalduna, han dagozan euskaldun guztiak euskaldun barria dira, guztiak, euneko 99, 98 ibadozuek. Bilbo handian, euneko 15, momentu honetan Bilbon ibiliko gara 100, 99 inguru horretan, eta orduan horre dire euskaldunak. Gorbeia inguruetan, ba, horre 115 da euskaldunen kopurua, Durangaldean 46 inguru horretan, Plentzia Mungia parte hori hor 150 ino heltzen da, Arrati Nerbioien, ba, 116, Gernika Bermeo, hemen Busturialde honetan, 167, eta Martina Ondarroa edo guretzat beti Leharti bai izan den horretan, 187. Claro, kopuruak holan doaz, baina kontuan hartu behar dugu, hemen Bilbo honetan gauzala Bizkaiko gehienak, eta hemen bakarri dela 115. Eta hemen euskaldunak gehienak euskaldun barria dira. Hori da,
guk edozein politika kontuan hartzeko edo erabiltzeko orduan kontuan hartu behar ditugun datuak. Honi dira diran datuak, eh? Gero beste gauza bat izango da, guk nahiko genduke esan datuak zintzuk izango ditzik esan. Bizkaiko Foru Aldundiaren jardun esparruen eragina ikusten badugu, konturatzen gara alde batetik, guk zuzeneko hartu mona daukaguzela norbanakoak, ez? Guk jendia jasoten dugu, jendia gana joten dugu, eta ardu nor gagoz norbanakoak. Beste alde batetik, Bizkaiko Foru Aldundiaren olako hartumon nagusiak batez bere aginte legez, herri aginten arteko zeretan, udalekin eta udal erakundekin gertatzen da, gehien batean. Eusko Jaurlaritza gaso bai, sarritan hor badago batzorde bat, herri agintea koordinatzeko batzordea izaten dena, akoba, izen aratu da bena, eta hor dagoz, Eusko Jaurlaritzako kultura saileko hizkuntza politika sailburu ordezan, hizkuntza saila, hiru foru aldundiak, Euskal Autonomia Erkidegoko hiru foru aldundiak, eta Foru Autonomia Erkidegoko hiru uriburuetako udalen ordezkariak. Orduan, hor bere egiten direan planteamenduak bertotik bideratzen dira. Gero, Espainiako administrazio zentralagaz beba, badaukagu sartu emonak, batez bere ogasun mailan, bai gizarte segurantzako kontuak bide horretatik esertzen diralako, eta gero beste hainbat esate baterako, zer gaitunduak, zer gaizitunduak, geuk kudeatzen ditugunak, baina estadupekoa diranak, eta hainbat arlo hor erabiltzen dira. Eta gero justizia administrazio jagaz bogai izaten ditugu hartu emonak, ez da? Justizia administrazio jie aparte ipini dut, apur bat horri ikusten delako beste jokera bat edo dagoa. Horren horrean, zela jokatzen dugu? Bueno, testu idatzietan, baldin eta Bizkaiko Aldizkari Ofizialean argitaratzen badira, batua erabiltzen dugu, eta nire ustez batua erabili behar dugu. Hau da, araugintzako testuak batua erabiltzeko dira. Nire ustez, zergatik hori. Lehenengo eta bat, horrek araugintzak izaten direlako, ez Bizkaiari bakarri dagozkionak, ez bada Euskal Autonomia Erkidegoari eta sarritan Nafarroako gobernuari bere jagokozenak. Alde batera, bestera, testu horren jasotzaileak ez direlako euskaldunak. Hau da, esaten danean, inok ez dau irakurten boletin euskeraz, ikin olek kastellano. Jakineko nukenik, nork irakurtzen dau boletina kastelaniaz. Zaten da, ez dut ulertzen euskeraz, eta kastelaniaz ulertzen duzu? Zate baterako. Orduan, nire ustez, hor dago jasotzaile jakin bat oso teknikoa dana, profesionala dana, legelaria dana, ekonomialaria dana, eta hor mugatzen da. Ikuspegi horretatik nire ustez, hori batuko kontua izan dezakete. Protokoloko kontuetan, jardueretan, bietara jokatzen dugu. Eta bai batzuk egiten dira batuaz, eta bai batzuk egiten dira bizkaieraz. Batez bere, jasotzailearen arabera jokatzen dugu hor aldundiak. Udalakaz eta udale erakundeakaz izaten dira hartu monetan bietara jokatzen da. Hau da, ez da bardin jokatzen Gernikako udalagaz edo Balmasedako udalagaz. Lehenengo eta bat, Gernikako udalean dagozan teknikariak eta dagozan kargudunak eta euskaldun zerra direlako, bertoko direlako eta beti euskeri izan dabelako ohiko hizkuntza euren egunean goi jardunean. Baldin joaten bagara, zerera enkarterri da egoera bestelakoa da. Orduan, tokiaren arabera jokatzen da, ez da? Norbanakoak ez bietara jokatzen da. Orduan, oso egora haundia dago, osea, ugari, zate baterako. Oka batera, etortzen dan, baserritar bateri, kasuiten jako, bizkaieraz. Baina hemengo pertsona berbaiten dutzelako, baserritarrari, baso jaubeari, abeltzainari, beran hizkuntzan, beran eguneango hizkuntza. Zer gertatzen den gainera? Langileen ikuspegitik, hor dagoan pertsona edo hor dagoan langilea edo funtzionarioa seguru asko bertoko dalako edo bertoko tuta dagoalako eta bat, eta ardun hor alegin egiten da hori batuaz egiten, markatu bizkaieraz egiten. Batuaz bere egiten da, gitxiago nik uste dut, batez bere erdal partean esatu baterako, enkarterrian eta bar, oketara joaten diran baserritarrak edo nekazariak erdaldune direlako, ez da? Baina bueno, Eusko Jaurlaritzagaz daukaguzen hartu monetan beti batua erabiltzen dugu.
Eta Espainiako administrazio zentrala gaz daukagu zen hartu monetan doai, batu erabiltzen dugu. Gauza bera zan leike justizi administrazioaren inguruan. Bueno, ahosko testuetan, zelan bete esaterren, eta lehen esan dut hori ba, pargatzeko testu berba hemen erabiltzen, jokatzen dugu honetara. Hemen dago kontu bat, importantea dena. Oda, eskualdearen arabera jokatzen dugu. Ahosko zeretan. Orduan, bai langileak bideratzeko, edo langileen destinoak eta izendatzeko orduan, kontuan hartzen da irizpide, hizkuntza irizpidea. Eta momentu honetan, 1989 urtean, Bizkaiko Foru Aldundiak onartu eban, 1989-2003 plana, hizkuntz plan horretan, guk izendatuta daukagu Bizkaiko Foru Aldundiko langileen 134 izan behar da bela euskalduna. Horrek zer esan nahi dau, beti joaten dela Foru Aldundia benetako euskaldunen kopurutik gora. Guk ikuste mintatuen arabera ikusten dugu 129 dela, orduan guk markatzen dugun gure irizpidean izaten da hori gehi bost. Proba beti gora gizarteak eskatzen dabenari erantzune ahal izateko. Tokien tokik euskara egiten da, ahozko hartu monetan, baina hori zuek dara dakizu hori. Hau da, nor dagoen une horretan alakotxe zortazen da. Gero, zer gertazen da, eta gero sartzen dira ordezko, sartzen dira behin-behineko langileen kontuak eta bar. Tokien tokik euskara egiten da, normalmentean, han dagoan pertsoni bertokoa bada, eta orduan arek egiten dago. Zer gertatzen den Bizkaian? Ba, gauza kuriosu bada bere, ba, Durangarra badago Markinen, jendearen zako normal-normala dela, eta berantzako da beran euskeria. Naite, Durango euskeri eta Markinak euskeria, zera, ba, ezaugarri ezberdin asko duki, baina hauskortu monetan, onango zerik ez da ikusten, onango ezberdintasunik ez da ikusten. Bilboko bulegoetan, bulegoan ipinio, baina bulegoetan ipini beharko genduki hemen, ikusten dena da, bietara erabiltzen dela, nekazaritzan egingo neuke Bizkaiera erabiltzen dela gehiago, beste guztietan baino, ogasunean edo haziendan bai, Bizkaiera gehiago erabiltzen da besteetan baino, eta bai eta kulturan bere. Besteetan, arrazoi batzuengatik eta behar bada segurazko batua gehiago erabiliko da. Salbu eta udalerri euskaldun bateko alkate joaten denean, alkate euskaldune bada, alfabetatu bakoa bada, ordunarekin go dau, dana, oin, Aldundiak emoten dutzen erantzune, hori batua izaten da normalmentean. Eta honekin, apur bat golan, amaitu nahiko neuke gauzatxo bat esaten, hau da, Bizkaiko Foru Aldundiak egiten daben hizkuntz politika honetan, kontuan hartzen dau euskera. Euskeraren barruan bizkaierari emoten dauzago garrantzia badaukalako. Baina beti bere, kontuan hartu behar dugu, eta unio honetan badagozalako olako baga hundiak, edo gina hundiak bizkaieraren alde, ez dugula zikula zantan astu behar, bizkaiera euskera dela, eta litzekele bapera hona izango, unio honetan bizkaiera batutik gehien aldentzen daben ezaugarriak geure ganatzea. Nik uste dut momentu honetan badagola zelan baiteko tentazioa, behar bada nahi bakoa. Baina ikusten dugunean, testu batzuk idazten direla, etxin eitzen dan modun olantxik, esaten dalako olantxik idazten dut. Bueno, nik uste dut bizkaierak badaukela beste maila bat. Eta nire ustez, horrek, joera barri horrek, hainbat lekutan, somatu dugun joera barri horrek, bizkaiera bihurtu leikela, ba, Espainiako zainetea, edo Euskal Herriko zainete kasu honetan. Eta denon gogoan dagoen kantu bat ez ekartea gatxik gogora, konturatzen gara, momentu jakin batzuetan, bizkaiera erabilidala itzulpen batzuetan, bikoizketa batzuetan, behin mailako jendearen izketa maila adierazuteko. Eta hori, nire ustez, ez da ona Bizkaia entzako. Ikuspegi horretatik, Bizkaiko Foru Aldundiak beti egin dau, alegin berezi bat, ba, alkarte batzuekin, Bizkaiko alkarte batzuekin lan egiteko eta horretan. Ez da,
konfigurazio maila horretan, ba, kategorizazioa bideratzen diharduen alkarteakin batera jarduteko. Eta hor, ba, bueno, ba, hainbat dagoz guztion gogoan. Baina nik aurra amaitu nahiko nuke, behintzat eskerrak emune deuziedaz alkarte biri, ba, unionetan, ba, badiar duelako lan txukun bat egiten, eta nire ustez biarretziko Bizkaiera baturi bada horren oinarrak izan egiteko izanak, sendotzen eta ipinten diar duelako, ez da? Ba, bat izango litzateke, Labairu ikastegia, batez bere egiten diar duen lan izugarri horretan, moment, edo horretatik, momentu honetan, ikusten gabizelako, badira da, etekin jakin batzuk, bai, deklina bidearen ikuspegitik, bai hizkuntz paradigmen ikuspegitik, eta bai eta azken urteotan, ba, bueno, ba, Mendebalde Alkartea, beren egurrian bere egiten dabilen lanagatik, ezta? Eta nik besterik ez dut esateko, ba, zuek egero zuzer pregunta nola duzue, amen da. Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gotzon Lobera, eta orain Arantza Aurrekotxearen txanda da, berak eskainiko eskuse berbagatzuko.